Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Hikaru Matsuyamaren denboraldi realista honetara. Asiatik igaro ostean, heldu gara Europara eta realistagoa izateko, joan gara Europako liga txiki horietako bat, kasu honetan joan gara Sueziako ligara, Malmora, eta hemen agian ide izango litzateke pare bat urte edo hiru gelditzea, eta gero agian beste liga indartsu baten lehiatzea lortzea. Baina jarraituko dugu historiarekin eta zer moduz moldatzen garen Europan. Ez gara hasiko Asiatik ja joatea talde indartsu batera. Genituen aukeretatik joan gara, talderi kaskarrenera. Bai. Jarraitu dugu entrenamendua puntuak irabazteko. Beti garrantzitsua da jokatu nahi baldin badugu enelako gauzatxoak egitea. Orain hemen hasi beharko gara utzetik, lortzeko berriro 11koan egoteko. Ze aukera dauzkagu. Yoga apur bat. Esan genuen hasieran gauzatxoak izango zirela batez ere langilea, lan eta lan. Eta jokatuko dugu momentuak. Ja ze gauzatxo eskatzen duguten, hemen gure lehendaiziko partida Europan. Bipase asistentzia bat. Malmo. Y ahí asistencia. Bueno. Bueno, bat eta gut. Helbururik ez dugu lortu. Baina jabetu dugu entrenatzen, liga hasieran lortzen dugu 11koan egotea. Agian jarraitu beharko genuke
jokatzeko soilik Matsuyamarekin. Entrenamendua... Ez da... Gorreta gelditzen, ba ez dakit. Bueno. Bai, hemen. Bi pase, gol bat asistentzia. Asistentzia. Helburuetariko bat lortu dugu. Javi Barra. Bi asistentzia bi goletan izan garen sortzailea. Hamar zenbakiarekin jarraitzen dugu. Hala, ba hamaikak sartu gara ea. Jadani. Entrenamendua. Partido eguna. Momentu garrantzitsuak gu aurrean. Izan beharko dira asistentziak ematea. Hola. Suposatzen dut hori pase moduan ere hartu daitekeela. Saiatu behar gara. Bat eta ut.
pase ematean nahiko zaila zegoen. Hor batean mintzat parte hartu dugu eta hori garrantzitsua da, konfiantza hartzen jateko. Kopa, Defentsa. Jokatuko du batez ere penaltiena egotzen dugun gauzatxoak. Beno. Beti gelditzen denez lortutako puntuazio honekin arazorik ez dugu izango. Falta bat izango litz moduan. Urrengoa. Kanpora oloi. Vale. Punturik altuen lortu dugu hemen. Vale. Hemen izan dugu arazoa. Vale. Baina jokatuko dugu. A ver. Hemen hasiko da txapelketa guretzat lehendabiziko momentu honetan. Equipo. Esta vez te has salvado, ¿eh? Hamarra Matsuyama. Arrano izango litzateke berezi zen arranoaren
partioarengatik eta ere bai jokatu dugu lehendaiziko partidu arranorekin eta horrela Europan ja hasiko gara jokatzen modu ofizial batean orain. Vale. Vale. Eta orain bai lehendabiziko partidua. Kopan hasten gara, baina bueno, gure de debuta. Ja txapelketa hasten da, zibarko gara ja beharrean burua jartzen. Pase bederatzi bat. Bueno, eta lehendabiziko gola, ja txapelketa ofizialean Malmorekin. Europako lehendabiziko abenturaren, Europako abenturaren lehendabiziko pausoa. Ja, bigarrena. Bueno, hitz egiteagatik gertatzen den gauza horietakoa, bigarren eta gero kanpora. Oso gutxigatik, baina bai, ulertzen dut entrenatzailearen motivazio hori. Eta hemen bigarrena, hemen ja bai. Ja da ez daukagu buruzun maltzurra guri kompetentzia egiteko. Saiatu gaitezen gauzatzak alik eta hobekinen egiten mesedegarri izango delako Ikaru Matsuyamarentzat. Saiatu gara gara. Aukera badugu, saiatu gara gola jartzen ari azkanpo. Bueno, aia barruan ere lehendaiziko hori, bueno, ere balio dugu, baina hori izango da apur bat helburu, bigarren mailako helburu. Kontraso bat baldin bada eta ni banago hor bigarren lerro horretan, beste gauza bat izango litzateke.
Hirugarrena. Atezainak nahikotxo lagundu du kasu honetan. Baina beno. Oso errore bat egin dugu. Laugarrena, bueno. Horengo esan gazakegu lehendabiziko jardunaldiaren ostean lehendabiziko postuan aurrera. Ez dakitana den zailkatze kopa edo Suediaka kopa. Aldez ere talde multzoak ikusi ditudalako. No, geldik eta hona deseinarena. Eta bosgarren. Nahiko errespondau. Aldezeina ez du ez da esfortzuki botatzeko, Zigarrena hace barruan. Zure goles de Sancho. Bueno. La bigarrena. Este es el fondo de estaldera. Matsuyama. Baina hau beste gauza da izan da kontralazo bat eta gugora agertu gara. Tiro gota ostean joan da atezaina beste aldera ez dut bertzen. Joko honen dinamika bitzia. Benetan, egin dizu segulako pasea eta pasea atzera, jokaldia bukatu beharrean, oso txarto, oso txarto. Bueno, helburu guztiak betetzen gaude. Hori Matsuyamaren-tzat oso onuragarria da.
Eta lehen da iziko hat-tricka Europan. Bigarren lerrotik helduta hor. Bueno, cago txart. Eta beratzi garrena. Bueno, kaso honetan zaiteke oso partido erraz izaten ari dela. Jokoa eta baloia gurea izan da eta jokatzen ari gara nahi dugun moduan. Ia laugarrena, bueno, ia. Baloia joan dela tezainaren panpinera esaten den moduan. Eta laugarrena. Amestutako estrenaldia Europan ja txapelketan, aurre denboraldia atzean utzita. 4 gol. Eruztut asistentzia bat. Hor lapurtu. Eta sekulako astindeman baloiari eta garrura. Hamar eta gut, hamargarren zenbakiadan jokaleak, hau da, Matsuyama. Eskatan jarri nuela nahiz eta zelai erdiko erdilaria. Hala, poker bat. Ari txaduriz moduan. Partidu batean 5 gol. Baina ere jakiten egon margari, zamargara apur bat, saiatzen Steven Gerra izan zen moduan. Erdilari animalia. Hamaika. Partidan jokalarian nien naizela uste dut nahiko argi dagoela.
Ideia hona izan da. Gero ez da ongi atera, baina tira. Bueno. Sarteloria zergaitik. Amairu, ez amabi. Amairu. Bueno. Ba. Hori nahi gabe izan da, Eta... Amala. Ideia ona gero... Oso ongi zatera, natira. Kapitaina naiz, benetan. Zer begiratu nahi dut. Oda kopa. Vale. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko esan zaizuele, torrengoan gehiago. Agur.